Arrosegi 2019ko Valentziaren oroimenezkoaren txapelduna. Karrera ikaragarria urte askotan, gaur lehenengo mugarri importantia. Bai, bueno, lasterketa hau agian garrantzitsuena da eta bueno, oso polita da hemen irabaztea. Karrera pila bat irabazi dituzu, toki askotan, Espainiako txapelduna zea, baina hau berezi esan behar du. Bai, berezia da, ze gainera niri lasterketa luzeak gogorra gustatzen zaizkit, eta bueno, hau luzeena, gogorrena da, eta beraz, hau irabazi nahi nuen, eta bera horrela izan da, beraz oso pozik hau. Karrera oparoa egin dezu hain arte, badakigu urrengo urtean gutxi babea ze espektatiba askazu, baina aurten, 2019, zeintzuk diagoen zure helburu? Bueno, helburua urte honetan da, preparatuta egotea profesional mailara igotzeko, beraz, horrelako lasterketa gogorrek eta luzeak irabaztea. Valentziaga, ez dakit, internazionalak egiten, internazionalak, bai hori da, Tour de Flandes, gero Tour de Bretaña, Italiako giroa, horiek dira niretzat, ilusio gehiago egiten diaten lasterketa. Eta badakigu zuretzat jende berezi asko dagoela, baina zurekin karrera guztitara dijoaztenak horiek izango dira protagonista zuretzat gaur. Zeini eskainiko zenioke garaipena? Beira, egia esateko nirekin lasterketa guztietara ia familia osoa etortzen da, ama, aita, osaba, eta bueno, familia ia guztia esan dudanez, beraz, beraientzat da, ze, afizio oberena dut, eta hau oso garrantzitsua nirentzat, baina haientzat ere. Eta horren urtera begira, gutxi gora bera, jakin badakigun non bukatuko dituzu zure pedalkadak, ze esan aldigu zurren urtera begira? Bueno, oraindik ez dago ezer ziurtatuta, beraz, garaipen honekin eta beste batzuekin, espero dut ziurtatzea, eta baina orain taldearekin disfrutatzea, eta lehen garaipena Valentziagan Lizarterako, beraz, disfrutatu beharko dugu. Beraz, zorionak inigo, eta ospatu, eta ondo ospatu. Bai, dudarik gabe, bai, eskerrik asko.